kontatzeko asmoa daukat eta zuen gustukoa izatea espero dut. Irati ziur dago bere ohe azpian monstro bat bizi dela. Izan ere, lerde arrastoak aurkitu ditu bere bulkoan. Irati nagusia da eta hori ume txikiei bakarrik gertatzen zaiela uste du. Horregatik azalpen bakarra dago. Bere ohe azpian monstro bat bizi da eta gauetan bere bulko gainera igotzen da bere arrastoa utziz. Izan ere, bere beldurrak handitzen doaz, Pol bere lagunak monstruei buruzko historia beldurgarria kontatzen hasten denean. Etxean bere aita eta amamak ez dakite zer egin neskatzea lasaitzeko. Honek ezin baitu ondolorik egin. Eskolan, bere Klaudia lagunak monstruak desagerrarazteko trikimailua kontatzen dizkio. Eta etxera heldu bezain laster martxan jarri nahi ditu. Horietako bat burutu ahal izateko amamaren laguntza beharko du. Biek batera zurgagailua bere ohe azpitik pasatuko dute. Orduantxe desagertuko da monstrua eta zurgagailuaren poltsatxoa zaborra berrintzen duen kamioira botako dute. Orduantxe amaituko dira Juni Brillonsen beldurra. Baita historiatxo hau ere. Espero dut zuen gustukoa izana eta hurrengo batera.